Kaixo lagunak, ez dakit nola kontatu txikitoari buruzko azkenengo berriak, baina bueno, saiatuko naiz ahalik eta hoberen egiten. Txikito heldu denetik topazera egon da lagun batzuekin, eta baina azken 3 egunetan edo, pasadan astean, provokazio batzuk jaso ditu funtzionarioen partetik, behartu nahi zuten pisinara joaten nahi zutelako, eta mehatzatu egin zuten isolamendura eramaten, eta apurtxu bat provokazio moduan ikusi du, eta gainera trasladoak kontatu dizuegu nola izan dan. Horretaz aparte, jaso zuen analisi batzuen emaitzak, eta printzipioz eskatu behar zuten urgentemente urologarekin zita bat, tratamendu bat jasotzeko, baino hori dena geldirik egonda, eta berak pasadan ostegunean, goizean ostegunean 5 uste dut, abuztuaren 5 uste dut hitz egin zuela gurekin, goizean, eta arratsaldean deitu zigun berriz, esateko erabaki zuela bertan bera ustea bizitak, deiak, kalearekin kontaktu guztia, eta berriz, pasadan irailan egindako gozegrebari berriro hastea. Hori izan da, ostegunean 5. Beraz, ostiralean gozegreban jarri da, eta kontaktu guztien muztu egin du. Guztiekin, gurekin bebai. Bisitak, deiak eta dana. Horretaz aparte, jakin dugu atzo edo haren egunean kide batzuk egon direla berarekin, eraman dute eta txikito dagoela enfermeria moduloan. Orduan, orkatz Gaiastegi eta beste norbait joan dira edo eraman dute txikito ikustera, eta han dagoela, oso ondo dagoela, eta berak esan du guztietzako aurreko gozegrebaren jarraipena dela. Beraz, gozegrebaren helburua edo zergatia da, berak ikusten duela bere burua militante moduan, borrokalari moduan, eta jarraitzen duela Euskal Herriaren independentzia, elkartasuna, sozialismoa, euskalduntasuna. Orduan, helburu berdina dela, eta ez dakigu gehiagorik, bale? Sin más, enekien edo ez genekien nola esan, eta ze momentuan jendeari kontatu, baina, uste dugu baina orain dela momentuan, eta, zerbait jakingo dugunean kontatuko dizuegu, balea? Besarka da handi bat guztioi.